Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza, el secreto está en la masa. Bai, elburu asan, lehenengo partidu asan etxian, pretemporada, eta bueno, etxian beti izaten da positiua partidak irabaztia, eta kasunetan hori izan gure elburua, sensazioek lortzea, eta bueno, aurkari gogor baten kontra ba, irabaztia lortu genuen, da posi senti horretan, ez? Bai, kasunetan lortu genuen golak sartzea eta berai guri ez sartzea, ez? Resulta hobezela oso positiua dela usteet, baina bueno, nik usteet ez zailola garantzi gehiagir eman bihar gauza hori, sartu ez degunean ere ez diogu eman, hasi que oin sartzen degula ere ez eman bihar, ez usteet gauza guzti hori garantzia datorren aztetik aurrera eman bihar diogula, ez? Bai, batez ere uste defensioki fuerte gaudela, ez? Aurkari xarik ostabitxe jako okazioak itxia, golak sartzea eta usteet base hori eukita konbentzitzen dago gorutz jungo beraz, aurrian kalidade asko dago eta golak sartzeko aukerak egongo dira eta sartzen baditzu gure helburua porteixa zero mantentzia da eta hortik aurrera segitzia, ez? Bai, uste dut ekipua goguakin dagoela, fizikoki ondo aurkitzen gerala eta bueno, ilusioekin gaudela, ez? Aber, danen artian lortzen dugun hasiera hon batean itxia, zera hasiera hon batek asko markako du nola jungoan urtia, ez? Bai, nik uste dut prioridadea guztia horri eman bide gula hasiera horreri, zera ez dugu aurrera gehiegi begira obiar, zela lehenengo partioetan zentrau gera eta haber lortzen dugu ba, puntu positibo batzuk lortzia eta ba, goiko bagoi horretan sartzia eta hortikan aurrera ba, bertanak aurrera juten geran da urte politxitzen dugunez. Bai, egisa zen, ba, asko entzuten da kaletik, asko entzuten da jendian, ba, hasiera ona dakagula, hasieran puntu asko lortu behitxugula. Eta bueno, gure helburua hori da, ez, puntu asko lortzia, baina jakin da aurkarixak izenez igual ez diala inonak, baina beti kostatzen dela lehenengo mailan irabaztea partiduak. Bai, bakas honetan ba, horrek demostratzeko urte asko hendien dagoela beti danik txikitako nire ekipuan, da bueno, posgarri xa da, ba, Barrasaletia erabiltzia, eta bueno, ba, gustora senti horretan, ez.